Pakiltzen dijuaz, ene begi aurrian itotzen. Denak batera, leizera, ate tirokatuak legez hiltzen dijuaz. Zeruan lerro eskerga bat biluzirik utziaz. Aurtengoan, beste urte batez ere iritsi da duatoloia Tolosara, lehen urtean ondo joan zen seinale, ez? Bai, ez, duela 3 urte hartu genuen erabakia berriro ere halako eten bat egon da gero berriz hasteko. 2 urtetan itxura politia izan du, iaz oso polita atera zen, eta aurten ere animatu egin gara, ez? Jendeak ere eskatu izan du, eta guk ere ilusioarekin aurrera ateratzea erabaki dugu. Ibilbideari dagokionez, ze bilaldi dago aurtengoan? Ibilbidea, 11 ekitaldietan berdina izan da, parte zarrean 2 kilometro lasterka, aldaketak hor egon dira, akaso kale batetik pasaberean beste batetik, baina bueno, printzipioz 2 kilometro parte zarrean korrika, 15 kilometro Anoeta eta Tolosa artean, 3 itzuli izango lirateke, eta bukatzeko parte zarrean beste 2 kilometro lasterka, ezta? Ikusten dugu hemen bizikleta prestatzen ere ari direla, aurtengoan jende asko apuntatu da. Egia esan ez dakigu, ez? Aldez aurretikan izen emateak eta ez ditugu ematen, egunean bertan izaten dira izen emateak eta hori, eta orduan izatena pixka bat magikoa parte hartzaile kopurua, ezta? Baina espero dugu, iaz 100 inguru izan ginen, aurrekoan pixka bat gutxiago, baina bueno, nik uste dut 150 partaide kopuru politia dela, kontuan hartuta herri duatloia dela, ez? Kompetibitatea beti egongo da, baina bueno, ez da azken helburua ez da hori. Bestela egingo genuke propaganda Tolosaz kanpo beste eskualdetan eta Tolosa mailan eta askora jota Tolosaren egiten dugu, beraz. Gaurkoan, ebia tokatu da, eguraldia ez da oso ona, pixka kaskarra da, izango da jendea nahiago duen aurrelako eguraldiarekin ibili, ez? Bakizu, jendea denetik handago, iaz bera ondo egin zuenean, bazidurian jendeak kexa zela, gaur goizean aizia zelako ere bat-emate kexa izango zuen Anoetako zuzengunean aizia zela eta euriarengatik batzuk kexa eta beste batzuk pues, eskuekin horrela egiten egongo dira, ez? Ondoren, sariei begira, sariak ere prest izango dituzu dira? Bai, ez dugu esaten lehenengoarentzat, ez? Hor, blogean jarri genuen bezala, mutil azkarrenarentzat, neska azkarrenarentzat, gero bikote azkarrenarentzat, eta talde azkarrenarentzat ere bai, ez? Eta horretaz gain, hor ikusten diren marako produktu sortak, Xanti Kirolak eskaini dizkigun arropak, eBaykak, Tolosako Kirolena berriak eskaini dizkigun beste bale batzuk, eta orain buruz ziurrenik bat aztuko zitzaidan beste laguntzaile batzuk, ez? Eta datorren urtean, laugarrena prestatzen ja edo? Bai, aro berriko laugarrena izango litzateke eta ja guztirako 12garrena, ez da? Asmoa kaso egunen batean ja kolektoreare bukatuta, triatloi emate egite ere bai, ja kutsu popular hau, ez? Alde batera utzi eta ja euskal zirkuituan sartzeko asmoz, baina printzipioz esan dezakegu urren urtean maiatzako lehenengo asteburuan edo bigarrenean 12garren ekitaldia izango dela, beraz, aurten animatu ez zareten hori, pues, urren urtean etorri zaitezte. Lambrotxu izotz, berantz nua, urdina purtuak, lilipak, ere lilipak, guziak grina gabearen krudelkeria itxuaz, krudelkeria itxuaz.